Gizakia bere ezaugarri fisiologikoak direla eta astapenetatik izan da energia kontsumitzailea. Odol beroko animaliak garen arren, gure gorputzaren temperatura gutxi gora behera 37 gradukoa da, eta ez daukagunez beste animaliak bezala gorputza hilez beteta, gorputzaren berotasuna haiek baino errazago galtzen dugu. Berotasunari eusteko bi bide jorratzen ditugu. Batetik, berotasun galerak ekiditen laguntzen duen bidea, jantziak erabiliz edo gauden tokia berotuz. Eta bestetik, janariaren bidea, janaria medio, gorputzari behar dituen kaloriak emanez.